Bat lau bost, lehen esan ditunak. Re mayorren gaude, orduan, bat da re, lau da, sol, eta bost da la. Epa, hor sartu 2-5, ez? Bai, mi menor, eta re. Sol, hau da, bigarren zatia. Re. La. Eta re. Epa. Sol. Re. La. Joder. Ahora mi. Lleva. Vale, barkatu, sorry, me he emocionado ahí. La. Re. Sol. La. Abesti hauetan pasatzen zaitena, igual, daude abesti batzuk, como netzat behintzat, dauzkatela zatik oso konkretu, pues, aurreko abesti bezala, ez? Abesti, osea, lehenengo zatia, eta da buelta hau, eta errepikatzea, eta gero bigarren zatia goaz, eta dia akorde hau, eta beti igual, ez? Eta hemen, zati gehiago zeuden, eta dena dia akorde igualak, 3 akorde horiek, pues nei hau egitzen zaizkit zaienak, osea, dia berez errexenak izango liakenak, ez? Baina gero goatzeko netzat behintzat zaiena diana. Orduan, asko ni joa sensazioz, osea, ni ja hau da lehenengo aldia jotzetena. Osea, ez dut inoiz jo, baina ja entzun da neukan, eta es como que siento ya noa joan, ez? Lauea, edo bostea, edo batea, ja entzun detelako, vale? Osea, nire burun daukatelako. Eta hoi kostatzen zait abesti mota hauek gehiago kostatzen zait ikastea perfect de esto, porque hoy ikaste ditut pixkat instintos de honean hijoa, o ez, eta bede hor ordenatuta auki dena, baina bueno, es lo que usted zati guztiek hoi ediela, hemen berri gaztea. Triadak erabiliko ditut, gainetikan jotzeko triadak. Mi. Claro, hor 2-5 salteu, ¿ves? Sol. Vale, hau da beste zatia. Lau, bat, bost. Edo hor instintoz ni joa. Ni 2-5, no?
uste hau dala abesti erresa, baina, bueno, no deja de ser un temazo, o sea, así de claro, lehengon baita komentatzen hori nintzen, ez? Zenbat abesti dauden, bi akordekin, zeana, lehengon ingen una, nola izan azun? One Night, Elvis Presleyna, ez? Bi akorde, kriston temazoa, bi akordekin, hoi bai dala zaila, Vale, oso gaingo deu. Eta gero ja hurrengoa pasako gea. Hau gaurko bigarrena izango zen. Ba. Working all day and the sun don't shine. Tremolo bizka. Zait. Da? Sol. Garaitzen pentsatzen gomiak aspertu ingo diala. Bueno, qué va a ser tan, ya desconcentrate.